Tomas, azoka bada, azken urteko azkenengo azoka, Gabonak baino lehen, azoka bat nola giroa ederra den, eta nola non gure Bizkaiko ekoizleek produktua saldu dezaketen, produktua azoka ezagutarazten dute, eta nola azoka handia den eta nola giro ederra den, bertan elkartzen dira produktore asko Bizkaikoak. Produktore asko urtean zehar gogor lan egiten dutenak, eta egun horretan jai giro batean eta Gabonak baino lehen, non denok erosteko gogo horiekin ateratzen garen etxetik, haiek posible dute baserriko produktuak saldu, baserriko produktuak ezagutaraztea eta giro ederra. Santo Tomas eguna urtero ospatzen da zehazki abenduaren 21. Santo Tomaseko historia oso aintzinetik dator, eta lehen, Gabonak baino lehen, baserritarrak etortzen ziren Bilbora, batez be plaza berrira, eta haiek etortzen ziren errentak ordaintzera. Azokarekin hastearen ideia 1350 urtean eman zen, Felix Garcia eta bere emaztearen eskutik. Haiek izan ziren Santo Tomas egunean, haien baserrian ekoiztutako produktuak saltzen hasi ziren bikotea. Bilboko Arenalean jarri zuten haien postu txikia, oso sinplea zen, barazki eta frutaz betetako kutxa bat zelako. Urteak pasatzen zirela azoka handitu zihoan. 1500 urtean 15 postuz osatuta zegoen, eta azoka ofizial moduan izendatu zuten. Gaur egun azoka 200 postu baino gehiago osatuta dago. Postuetan, baserritarrek gero eta produktu gehiago saltzen dituzte, baina guztiak baserrian ekoiztuta daude. Adibidez, ogia, pastela, gazta, oilaskoa edo indabak, baina batez ere barazkiak. Baserritarren omenez, ezta? Gure lurraren omenez egiten da Santo Tomas. Baserriak zaintzea eta baserri mundua posible izatea hori denon erronka izan behar du. Baserrietan produzitzen dena, baserriko lanetik ateratzen dena, gu geuk ere baloratu behar dugu eta kontsumitu behar dugu bai. Posible izateko Bizkaia den moduan izateko. Bizkaia ere, betiak ondo daude, azenduta daude, baserritarrei esker, ezta? Gure ingurua azenduta dago baserritarrei esker. Haien omenez egin behar dugu eta gu geuk ere ezin dugu galdu lotura hori gure lurrarekin eta gure baserri. Egun honetan, azokaz aparte, beste hainbat ekintza daude, konpartzek antolatuta. Kontzertuak eta erromeriak egoten dira, baita euskal dantza taldeak ere. Egun berezi horretan, baserritar arropa janztea aintzinatik datorren ohitura bat da. Gaur egun, baserritar batzuek ohitura honekin jarraitzen dute, baina oso gutxi dira. Abarkak Euskal Herriko baserritarrek, emakumeek zein gizonezkoek erabiltzen zituzten oinetakoak dira. Lehen, txal larruz egiten ziren eta artilezko lokarriak zituzten galtzerdien gainetik lotzeko. Santo Tomas egunean janztea oso ohikoa da. Eta ba al dago Santo Tomas egunean ohikoa den elikagairen bat
Antzakoli edaten da Santo Tomasen asko. Normalean dana prest daukate Santo Tomasen Antzakoli berria eskaintzeko. Santo Tomas egunean taloa jatea oso ohikoa da. Taloa ogi zapal mota bat da. Hartu irinez egindako orea eta zafla borobilean esku zabaldu ondoren txapan egosten den jakia da. Euskal Herriko tradizio hau 18. mendean hasi zen. Hasieran taloa txorizoarekin jaten zen eta urteak pasatu ahala osagai gehiagorekin jaten da. Adibidez, txokolatearekin, solomoarekin edota odolostearekin. Gaur egun, tradizio honek gure artean jarraitzen du. Urtero, produktoreek haien postua jartzen dute Bilbon, eta jende asko hurbildu egiten da zerbait erostera eta jai berezi honetan ondo pasatzera.